Kaixo lagunok, gaur historia aurretik historiara bidaiatuko dugu. Eta gizakiaren eboluzioaz hitz egingo dugu. Baina bidai zoragarri hau hasi aurretik, goazen Charles Darwin ezagutzera. Darwin espezien eboluzioaren teoria eta jatorria garatzen zuen zientzilari inglesa izan zen. Darwinen arabera, gizateriaren jatorria tximinoekin hasten da. Denboraren poderioz, tximino horiek evoluzionatzen joan ziren, eta historia aurreko lehen gizonak izan ziren. Paleolitoan gaude, historia aurreko lehen aldian, eta garai horretan ikasten du gizakiak sua erabiltzen. Paleolitotik neolitora pasa ginen. Historia aurreko garai honetan, historia aurreko gizakiak harrizko tresnak erabiltzen hasi ziren, nekazaritzan eta abeltzantzan aritzen ziren, eta besteak beste, gurpila asmatu zuten. Neolitotik metal aroraino bidaiatuko dugu. Gizakiek metalak erabiltzen ikasi zuten. Brontzezko, burdinezko eta kobrezko tresnak egiten zituzten. Gizakia lurrean agertu zenetik idazketa sumerioak asmatu arte, 4.000 urte pasa ziren, eta orduan historia hasi zen. Beraz, historia gizakiak idatzitako lehen dokumentuarekin hasten dela esan dezakegu. Historiako lehen etapa antzinaroa da. Bertan 3 zibilizazio garrantzitsu egon ziren. Egiptoarrak bere piramideekin, greziarrak olimpiadekin, eta erromatarrak bere imperio boteretsuarekin. Beraien imperio erori ondoren, sartu ginen historiaren hurrengo etapan. Erdi Aroan. Garai hartan, gazteluak, ezpatak, erregeak, zaldunak, jaunak eta basailuak zeuden. Erdi Arotik, aro modernora igaro ginen. Baina horrela deitzen bada ere, etzen oso modernoa, Eta hori ere aspaldi gertatu zen. Aro modernoko gizonak ezagutzeko jakin-min ikaragarria zuten. Horrek, munduari lehen bira ematera eraman zuen Juan Sebastian Elkano getariarra. Aro modernoa, Frantziako iraultza hasi zen egunean amaitu zen 1789. Aro modernotik industria iraultzara igaro ginen. Gizakiak trenbide asmatu zuen. Bai, trena. Mundua, gizartea, asko aldatzen da asmakizun guzti horiekin. Industria iraultzatik aro garaikidera igaro ginen. Non gizakiak ordura arte eraikitako makinak hobetu eta berriak asmatu zituen. Baina asmakizunik handiena espaziontzia izan zen, eta horrekin lortu genuen oina ilargian jartzea. Ez alda harrigarria? Aro garaikidearen ondoren, gure garaira iritsi gara. Iraultza digitalera, internetara, mugikorretara, dronetara. Interneti esker, planetako edozein tokitatik komunika gaitezke. Hori guztia ona da zentzuz erabiltzen badugu. Denbora kentzen ez badigu korrika egiteko, paseatzeko eta gauza berriak ikasteko gogoa izateko. Egia esan, gizakia asko aldatu da historia aurretik gure egunetara. Ez altzaizu iruditzen?